Sorterrian hila Belen González Peñalba, sorterrian, baina ez aske. Espainiako justiziak espetxe zigor luzea ezarri zion eta 2009an minbizia detektatu ziotenetik espetxealdi arindua izan du eta etxean bete du zigorra. Baina askatasuna berreskuratu gabe gaixotasun senda ezina zuen arren. Gaztetatik lotu zen borrokara eta burujabetzak barne hartzen dituen 3 ardatzetan lana egin zuen. Larriki gaixo zegoen eta honengatik preso zegoen etxean, kontrolpean eta balintza zorrotzak betetzen. Baina Belenen bizitza Euskal Herriko gizon eta emakumeen duintasunaren aldeko bizi borroka izan da. Esan dezakegu 3 ardatz nagusik gidatzen zutela eta 3 hitz batean biltzen zirela, burujabetza. Langilearena, emakumena eta herriarena. Puertoko gartzelan esnatu ginen maite genituen gauzengatik. Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, batipat azken honetan 80 hamarkadan, etako interlokularitzaren parte izan zen baita ere negoziazio mai ezberdinetan, Aljeren eta Zuritzen, 2 gobernu zeudela, Felipe González eta Aznarrekin, beraz 2 momentu ezberdinetan, deportazioan ere, Malin eta Santo Domingon. Galiziako Alamako espetxean zegoela antzeman zioten minbizia. Ebakuntza egin zioten Pontevedra, baina ez zuen hobera egin eta medikuek gaixotasun senda ezina diagnostikatu ziotenez, espetxealdi arindua ezarri zioten. Geroztik Lazkaon egonda, kontrolpean eta etxetik mugitu ezinik erietxera joateko ez bazen. 1989tik gartzelan, lehenengo frantses estatuan, geroztik espainol estatuan, Kurtizan, eta azkenean preso, etxean. Eskubide guztirik gabe, eta horrela joan zaigu, onkologikoan goizalde hontan. Nahiko arrazoi izan daiteke hori gainerako preso gaixoak aske uzte aldarrikatzeko, eta Ezker Abertzaleak hori eskatzeaz gain eskua luzatu die gainerako eragilei gatazkaren konponbiderako bide horria ados dezaten. Une latz hauetan, inoiz baino zenago eskatu nahi dugu preso gaixo guztien askatasuna. Etxean nahi eta behar ditugu. Eskubide guztien jabe eta era berean Ezker Abertzaletik Euskal Herriko aktore politiko, sozial eta instituzional ezberdinei dei egin nahi diegu gatazkaren ondorioa gaindituko duen bide horri bat batera sortu eta adosteko. Azken agurra, azaroaren 26an egingo diote Gonzálezi, sorterrian bertan. Belenen azken agurra, hainbeste maite zuen Lazkaoko plazan izango da, helduden azaroaren 26an, eguerdiko 12:00. Agur eta ohore emakume borrokalaria. Adiorik ez, Belen. Larriki gaixorei dauden presoetako 2 Manu Azkarate eta Ibon Iparragirre espetxeratuta dituzten kartzelaren aurrera eraman dute hainbat herritarrek haien askatasuna eskatzeko aldarria. Alkalamekoko espetxe atarira gerturatu dira, anbulantzia itxura zuen furgoneta batekin, 2 aske uzteko eta behar bezala harta ditzatela eskatzeko. Manu Azkarate eta Ibon Iparragirre dauzkagu hemen, ate asko jo dira beraien askatasuna eskatzeko, orain arte ez da erantzunik jaso, eta ikusita zein den Espainiako gobernuaren politika preso hauekiko, erabaki dugu senideekin batera, medikuekin batera, eta euskal gizartearen eta euskal erakundeen ordezkariekin batera, beraien bila etortzea. Ibon Iparragirreren kasuan nabarmendu dute ileala biziko egoeran dagoelako preso ondarroarra. Ezin da egon minutu bat gehiago preso gaixorik kartzelan,
eta horren erakusle da, gaur egun, momentu hauetan Ibon Iparragirrek bizi duen egoera larria, muturrekoa, hilala bizi dago, eta hala ere, epaileak eskatzen ditu txosten gehiago, aitzakia gehiago azken batean. Eta injustu Azkarateren eta Iparragirreren amek, Sagrario Ramosek eta Angelita Burkoak ere parte hartu dute protestan. Oso txartela eta eskubide guztietagaz etxinateko. Baino lehena, ondala laguke sartu bezaren hori. Baina etxera karnetik eselen edesan, eta bile edorrenaz. Zemen bile. Haiekin izan dira hainbat ordezkari politiko ere, Euskal Herria Bilduko Jon Iñarritu, Julen Arzuaga, Unai Urruzuno eta Marian Beitialarrangoitia, RSko Teresa Jorda, Podemoseko Eduardo Santos edota Zunbeltz Bedialaun eta Ondarroako alkatea. Beitialarrangoitiak irmoki salatu du, larriki gaixorik egotea eta espetxean izatea ez direla bateragarriak. Mediku eta senideekin Alkalaraino etorri gara, Ibon Iparragirrek ezin duelako espetxean jarraitu. Bere gaixotasuna eta kartzela ezkontezinak direlako eta bere egoera kritikoa delako. Horregaitik, ulertzen ez dugulako eta konpartitzen ez dugulako txosten gehiago eskatuz bere askatasunaren inguruko erabakia atzeratzea, hemen gaude, berriro ere, beste behin ere. Horren ardura dutenei eta erabakia dutenei esateko, Ibon Iparragirrek etxean behar duela, libre behar duela, hori baita bere gaitzari aurre egiteko daukan aukera batzuk. Urtebete da gaur Altsasuko gazteak espetxeratu zituztela. Abokatuek Madrilera eramango dute gaur auzia berme falta salatzeko. Auziak ez du epaiketa egunik oraindik, baina bai zigor eskariak. Fiskalak 50 urteko espetxe zigorra eskatzen die 6-ri, 62 urtekoa beste bati eta 12 urtekoa beste bati. Espetxean jarraitzen duen Oianen aitak adierazi du urte latza izan dela eta zer gertatuko den zain jarraitzen dutela. Oso urte latza, bortitza, gogorra gauden bezala. Hiru atxilotua eta, horren zain, zer gertatu behar den kasu honekin. Galdetu zioten barne ministroari eta berak esan zuen, datuen araberan, 9.500 kasu daudela istiluak, Guardia Zibila, Polizia Nazionalak, Cuerpos de Seguridad estatukoak. Eta hemen kasu hau seinalatu da terrorismo bezala. Harrituta gaude, zergatik eman dioten kasu honi terrorismo bezala, markatu duten terrorismo bezala, eta izan da beste kasu normal bezala. Iaz Altsasuko taberna batean izandako liskarrarekin zerikusia zutelakoan atxilotu zituzten 8 gazteak. Izan ere, kaleko jantzitako 2 polizia eta beren bikotekideak jotzea terrorismo delitutzat jo zuen Espainiako Auzitegi Nazionalak. Horri jarraiki espetxean jarraitzen dute Adur Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arnantz Altsasuarrek. Altsasuko gurasoen plataformak afera terrorismo delitutzat hartu izana gogor salatzen du. Al final, la Audiencia Nacional, todo el mundo sabemos lo que es la Audiencia Nacional y todos sabemos para qué ha servido y para qué sirve. Auzipetuek eta beren senideek babes handia jaso dute hilabeteotan. Besteak beste, Europako Legebiltzarreko 52 parlamentarik, Espainiako Kongresuko 74 diputatuk eta Espainiako Estatuko hainbat juristak eskatu dute terrorismo kalifikazioa kentzeko. Halaber, Europako Batzordeko presidente ordeak irailean adierazi zuen Bruselak adi jarraituko duela auzia. Protesta moduan gurasoek dei egin dute gaur arratsaldeko 8etan herri osoan argiak itzaltzera, eta ordu berean elkarretaratzea egingo dute Iortia plazan. Nafarroako gobernuak administrazioan euskararen erabilera arautzen duen dekretua onartu zuen atzo. Onartutako proposamena ez da hasiera batean gobernuak aurkeztutakoa zehatz-mehatz. Nafarroako kontseiluak egindako txostena kontuan hartu eta zenbait aldaketa egin baitiote.
Herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetako kontseiari den Ana Oiok adierazi duenez, Nafarroako kontseiluak ontzat hartu zuen dekretuaren gehiengoa, 51 artikuluetatik 34 osorik onartu zituela nabarmendu du. Hortaz, aldaketa partzialak baino ez dira txertatu. Oioren esanetan, herritarrek administrazioarekin euskaraz aritzeko duten eskubideari erantzuten dio dekretuak. Ildo horretan, herritarrek euskarazko arreta jasotzeko duten eskubidea bermatzeaz gain, administrazioko langileek hartuta dituzten eskubideak ere ziurtatzen dituela gaineratu du. Gaurko bilkuran, Nafarroko administrazio publikoetan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretuak onartu dugu. Dekretuak gure ustez aurrera egitea ahalbidetzen du, administrazioak hiritar euskaldunei euskarazko arreta eskaintzean. Halere, dekretua Nafarroako euskararen legeari jarraiki eginda. Hori dela eta, Nafarroaren zonifikazioa aintzat hartu da eta ondorioz 3 eremuek ez diete modu berean erantzungo herritarren eskubideei. Nafarroako errealitate soziolinguistikoa ere oinarritzat hartu dutela nabarmendu du Oiok. Horiek horrela, zonalde euskaldunean ofizialtasunak euskarari ematen dion estatusetik eratortzen diren eskubideak bermatzen dituela esan du. Zonalde mistuan, herritarrek administrazioarekin duten harremanetan zein hizkuntza erabili nahi duten aukeratzeko eskubidea bermatzen duela dio. Eta zonalde ez euskaldunari dagokionez berriz, administrazioarekin euskaraz aritzeko eskubideari erantzun positibo bat emateko administrazioaren jarduera egokitu nahi duela dekretuak azaldu du Oiok. Eta funtsezko helburuak esaten duela eremu euskaldunean ahalbidetzea 2 hizkuntza ofizialetako edozein erabil daitezen lan hizkuntza moduan Nafarroko administrazio publikoetan eta eremu mistoan eta eremu ez euskaldunean gauzagarri egitea herritarrek duten eskubidea euskaraz nahi gaztelaniaz zuzentzeko Nafarroko administrazio publikoengana. Gobernuaren ustetan aurrera egitea ahalbidetzen duen dekretua, hala eskatzen duen gizarte Nafarroaren parte garrantzitsu bati erantzuna emateko. Berehalako erreakzioak eragin ditu dekretuaren onarpenak. Alde batetik, oposizioak estu hartu du gobernua, inposizioa dela esanez. Izan ere, Alderdi Popularreko Ana Beltranek adierazi du Nafarroako errealitate soziolinguistikoarekin bat egiten ez duela dekretuak. Bestetik, urriaren amaieran dagoeneko Nafarroaren euskararen lege berria aztertzeko batzordea abian jarri zuen euskararen gizarte erakundeen kontseiluak. Euskara Nafarroa osoan ofizial egingo duen lege proposamen bat aurkeztu nahi dute. Izan ere, egungo legeak euskaldunganako bereizkeria inposatzen duela salatzen dute, euskaldunak gizarte bazterkeriara kondenatzen dituena. Hortaz, herritarren hizkuntza eskubide berdinak aitortzeko lanean ari direla adierazi dute. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, da gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik. Hezkuntza publikoko sukaldarien 80% eta garbitzaileen 75% greba egin dute gaur. Hezkuntzako 4 eremutan abiatutako borroka udazkenaren baitan kokatzen da mobilizazioa. Abenduaren 12 deitu duten greba bateratuan bukatuko delarik. 2009tik hitzarmenik gabe daudela salatzeaz gain, sektorearen privatizazio arrisku larria plazaratu dute. Salatu nahi duguna da ere, 2 sektoreak duten privatizatzeko arriskua, kontutan hartu behar da Eusko Jaurlaritzak azkenengo urteetan errezten dituela privatizatzeko, edo mantentzen dituela privatizatzeko neurriak, hau da, batez besteko izugarria mantentzen du, 160 baino gehiago, ez dira opeak egon, ez dira EPE-rik egon azkenengo 15 urteetan, lan kargak ez dira eguneratu, ez dira eguneratu ere lan baldintzak esan edute kategoriak. Irailaren 6an abiatu zuten borroka udazkena hezkuntzako langileek, eta beste behin atera dira kalera, Eusko Jaurlaritzari exigitzen dizkioten eskarien zerrenda eskutan. Gure aldarrikapen nagusiak dira formazioa eta euskalduntze plana izatea kolektiboarentzako, langileen lan zerrenda, lanpostuen zerrenda handitzea, hau da, gaur egun prekario dauden kontratuak, laguntza kontratuak RPT barruan sartzea, ratioak eta metrajeak jeistea langile hauentzat, bai sukaldetan eta bai garbiketan, ordezkapena lehenengo egunetik egitea, eta langileen funtzioak
zehaztea. Eskatzen duguna da Eusko Jaurlaritza behingoz jezartzea eta proposamenak mahai gainean jartzea. Ezin dugu onartu, ia 9 urte daramatzagu lan hitzarmen berri barik eta oraindik ezer ez jartzea mahai gainean. Eusko Jaurlaritzari proposamenik egin ez izana leporatzarekin batera, eskakizunak bete arte borrokan jarraitzeko asmoa azaldu dute. Hezkuntza saileko langile direla aldarrikatu dute, haien eginkizunen ezinbestekotasuna gogora ekarriz. Hombre, eske oso imprescindiblea gara. Baskari egunero ateaten da, eta egin behar da. Oso ez dakit urtean behin urteten da zentro bat hori ez diola emon behar den bezala Baskaria, ez? Eta egunero, dira hainbete egun sukaldatzen. Orduen gurean adibidez 8 langile edo 6 edo 4 badire eta bat faltaten bada beste engandik jausten da karga. Ordean 2 motorra zaiten duzu behar. Eta horregaitik, beste arloetan, ordezkoa erresagoa da itea, baina gurean ezinbestekoa da. Sukaldari eta garbitzaileei egokitu zaie azaroko 2. astea haien aldarriz betetzea. Eta datorren astean, hezkuntza bereziko langileen txanda izango da. Siemens Gamesa lantegiak astelehenean iragarri zuen lantaldea murriztu eginen duela. Kopuru zehatzak datorren astean jakinarazi behar ditu multinazionalak, Espainiako adarrerako lantokietarako aurkeztuko duen enplegu erregulaziorako espedientea negoziatzen hasten denean. Iragarri duten arabera Hego Euskal Herrian eta Espainian 208 langile bota nahi ditu kalera konpainia eolikoak, adarrak dituen 4.000 lanpostuetako 10% hortaz. Datu zehatzik eman ez badute ere prentsan argitaratutako hainbat albistek diote, Euskal Herrian dituen 3 lantegietatik Zamudion 43 langile kaleratuko dituztela. ELA eta UGT sindikatuek astelehenean egin bezala, asteartean LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek ere iragarri zuten, ez dutela kaleratzerik onartuko Siemens Gamesan. Sindikatu abertzaleak nabarmendu zuen Gamesak kasik inoiz baino irabazi handiagoak izan zituela. Jaurlaritza eta Nafarroako gobernua erantzule egin zituen, duela hilabete batzuk Siemensekin bat egitea txalotu zutelako. Kaleratze gehienak bulegoetan eta arazuriko gune logistikoan espero ditu labek, eta uste horretakoa da Comisiones Obreras ere. Manuel San Juan Sarrigurengo lantokiko ordezkariak salatu zuen, langileek horrelako kasuetan ohikoa dena baino kezka handiagoa dutela, multinazionalak ez baitie oraindik argitu nor kaleratu nahi duen. Nafarroako parlamentura ere gaia eraman dute gaur. Laura Pérez, Podemos ahalduguko ordezkariak, Manu Ayerdi garapen ekonomikoko lehendakari ordeari, erantzunkizuna eskatu baitio kaleratzen inguruan. Perezek azaldu du Nafarroan hainbat kaleratze izanen direla aurrikusi daitekela, eta horren aitzinean Ayerdik erantzun dio, eduki dituzten negoziazioen ondoren, Nafarroan eragin gutxi izanen dutela kaleratzeek. Azpimarratu nahi izan du lanean ari direla irtenbidea bilatzeko. Laura Pérez Podemos ahalduguko ordezkariak Siemens Gamesa lantegiari eskaintzen zaizkion baldintzak berrikusteko eskatu du ondoren. Lantegiak iragarri du hilaren 23 honetan hasi nahi duela kaleratzen inguruko negoziazioekin. Milaka herritar bildu dira gaur Iruñan igandean abiadura handiko trenari ezetz esateko. Tartean Podemos ahalduguko eta Euskal Herria Bilduko parlamentari eta kideak. Tren soziala eskatzen dute herritarrek bertan proiektuan parte hartuko dutena. Mila lagun inguru bildu ziren larun batean Iruñan abiadura handiko trenaren aurka azaltzeko. Mobilizaziora eragile sozialak, sindikatuak eta Nafarroako gobernua osatzen duten Euskal Herria Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemos ahaldugu alderdiek deitu zuten. Horiekin batera, Nafarroako hainbat herritako ordezkariak ere parte hartu zuten mobilizazioan. AHT-ren proiektua ekonomikoki onartezina dela salatzen dute AHT-rik ez plataformako kideek. Zentzugabekoa bezala definitu zuten herritarrak kontuan hartzen ez baititu, eta gainera ingurugiroa errespetatzen ez duelako. Ildo horretan, tren soziala, publikoa eta sostengarria eskatu zuten, manifestazioan ikusi izan zitezkeen pankartek zioten eran. AHT geldiarazteko plataformako kide den Julio Villanuevaren esanetan, AHT-ren proiektua guztiz elitista da. Pentsatzen dugu HTA
naiz Nafarroko gobernuak planteatzen duna, naiz Madrileko gobernuak planteatzen duna, berdina direla, alegia oso makroproiektu hau guztiz suntsitzailea da, Nafarroan inoiz egindako proiekturi suntsitzaileena eta garestiena, guztiz antisoziala dela eta azpiegitura hau guztiz klasista da, elitista esan dezakegu, ez? Nafarroan inoiz baino beharrezkoagoa dela benetako prozesu parte hartzaile bat, Nafarroko gobernu planteatutako paripé Manu Ayerdik egin zuena, eta badela garaia hori, ez? Asebetetzeko premia sozial larri horiek, eta gaur egungo trenbidea hobetzeko aukera ere badago, ez? Euskal Herria Bilduko Araizek ere bat egin zuen tren soziala eskatzen duten plataformekin. Hain justu, Nafarrek nahi duten trena erabakitzeko eskubidea defendatu zuen, eta abian jarri den proiektua inposaketa izan dela kritikatu zuen. Nafarroan oraindik zenolako trenaren eredua nahi dugun, hori eztabaida zabala izan beharko dela, momentu honetan ikusi dugu estatutik posizio besterik ez dela iritsi, Nafarroak erabaki beharko du zen nolako tren eredua nahi dugu. Guk ikusi dugu badagoela tren sozial baten proposamena, bat egiten dugu horrekin, azken finean Nafarroak behar duena da bere momentu honetan dagoen sarea gaurkotzea. Alternatiba merkeagoak eta ez zain suntsitzaileak badaudela adierazi zuten eragile sozialek. Halere, proiektua inposaketa bidez dagoeneko martxan izatea kritikatu zuten. Hori etetzeko oraindik aukera badagoela azaldu zuten eta tren soziala eraikitzeko debate parte hartzailea irekitzeko eskatu egin zuten. Nafarroako hainbat herritako ordezkariak ere izan ziren manifestaldian. Horien artean Gorka Ovejero AHTS plataformako kideak herri txikiek bizitzeko eskubidea dutela aldarrikatu egin zuen, eta horrelako makroproiektuek kalterik baino ez diela ekartzen, bere hitzetan. Herri txikiek ere bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu, eta lako azpiegitura handiek soilik guri kalteak hartzen digute eta inongo onura ez. Orduan guk sakandar bezala, sakana bizirik eta bertan lan egitea eta duintasunez bizitzea askatzen dugu. Eta HT horren kontra doa. Bueno, dudari gabe parlamentuan gizartearen ordezkaritza dago, baina zenbait arloetan herritarrek ere zuzenen parte hartzeko eskubidea izan beharko dute. Bueno, jarri dute web atari horretan parte hartzea, baina irrifarrekoa da, ez benetako eztabaide bat ez da horrela egiten. Bueno, nik espreski antidesarrollista bat, tren sozial bat, eta ez eliteendako tren bat, eta gero esaten duguna, azpiegitura handi hauek soilik hiria handiagotzeko baliatzen dute, eta eskualdeak hustu, pobretu eta gizartetik kanpo uzten gaituzte, ez? Horregatik beste eredu bat aldarrikatzen dugu. Manifestazioa arratsaldeko 5:00 Gaztelu plazatik abiatu zen, eta Iruñeko kaleak zeharkatu ondoren Sarasate pasealekuan bukatu zen. Bertan, AHT-ri ezetz esaten dion manifestua irakurri zuten. Horren arabera abiadura handiko trena negozio bat baino ez da, bozkak lortzeko erabilitako tresna politikoa. Izan ere, saubide hutsa dela salatu egin zuten. AHT egingo ez dela esaten dutenak badira, hala bedi. Proiektuenek, UPNek hasitako proiektu berak ez du zentzurik, ez hanka eta ez bururik ere. Proiektua geldiarazteko ahal dugun guztia egingo dugu, oraindik garaiz gaude. Eztabaida parte hartzaile baten beharra aldarrikatzen dugu. Trenari bai, HT-ari ez! Gelditu bakendu, zergatik orain etxitu, internaikoa badugu. Batzuentzat utopia, guretzat ordea beharra, HT! Gelditu!
2016ko Sanferminetako bortxaketaren inguruko epaiketa gaur goizean hasi da. 9:30 bortza akusatuak Iruñeko epaitegira iritsi dira, eta goizeko lehen orduetatik ere inguruak kazetari eta kamerariz beteta daude. Magistratuak bertzeren artean, instituzio publikoak herri akusazio gisa arituko diren edo ez erabakiko du. Lehengurteko Sanferminetan 11 eraso salatu ziren. Nafarroko Justizia Auzitegiak gaur abiatu du 2016ko Sanferminetan 18 urteko emakume batek jasan zuen talde bortxaketaren gaineko epaiketa. Erasoa uztailaren 7ko goizaldean gertatu zen Iruñean eta bortz dira eraso matxista horri lotuta epaituko dituzten akusatuak. Nafarroko Auzitegi Nagusiak epaiketa ateak itxita egitea erabaki du salatzailearen intimitaterako duen oinarrizko eskubidea babesteko eta aldeen gehiegizko esposizio publikoa saihesteko. Defentsak eta fiskaltzak eskatu zuten biktimak jauregian ez deklaratzea, baina auzitegiak baztertu egin zuen eskari hori. Sexu eraso jarraitua, intimitatearen kontrako delitua eta lapurreta egozten diete. Fiskaltzak 22 urte eta 10 hilabeteko espetxe zigorra galdegin du bortz akusatuentzat. Epaiketa gaur hasi eta azaroaren 24ean bukatuko da. Gabon eta ongi etorri Nafarroa gaur debatera. Atzo iluntzean Nafarroa gaur debatearen hitzordu berria izan genuen Hamaika telebistan. Martxelo Diaz eta Maialen Uarte kazetariak hainbat analisi interesgarri egin zituzten Nafarroako gaurkotasun gaien inguruan. Nafarroan lan egiten duten kazetariak izanik, Sanferminetako bortxaketaren epaiketari zein trataera ematen ari zaion salatu zuten. Hainbat taldek esan bezala, uste dute gaindimentsionatu egin dela gai hau, zuzen ere, zuk esan duzunagatik ez, 2016ko Sanfermin haietan beste hainbat salaketa jarri zituztelako, hainbat emakumek, 11 uste dut, hainbat eraso jasan zituztelako, eta urte hartan ere bortxaketa bat baino gehiago izan zelako, eta ez zaiolako ematen hainbesteko oihartzunik komunikabideetan. Larria da azken finean, ez dakit gauzak ondo egiten saiatzen garen non lana ere zapusten dalako, eta bidaltzen den mezu nagusia, mezu txar bada, ez azken finean, lehen aipatu dugun, biktimizazio hori indartzen ara da, eta ikusten dugu, orain zalantzan jartzen dela, hori, epaiketa bertan ematen den bitartean, zalantzan jartzen ari dela, salaketa bera edo bortxaketa bera ere eman zenik, ez, eta hori larria dela, batez ere oso mezu kaskarra dalako, mezu arriskutsua dalako, emakumeen eta giza eskubideen aurkako mezu bat dalako eta benetan larria da. Altsasuko gazteak atxilotu zituztenetik urte bete atzo bete zen eta gaiaren harira ere honako hausnarketa egin zuten Martxelo Diaz eta Maialen Uarte kazetariek. Foruzaingoak hartu zuela kasua lehenbizi, liskartzat jo zuela, gero liskarra eraso bortitz sortu zen eta gero ja terrorismoaz hitz egitera pasa zen. Hor ere, indar mediatikoak zenolako eragina izan duen, garrantzi handikoa dela esango nuke, filtrazioak ere egon dira, eta alderdiek ere min eragiteko eta alderdikeriaz ere erabili dute Altsasuko kasua. Beraz, zertan geratuko den, batek daki, Auzitegi Nazionalean epaituko dituztelako eta hango epaiketak ikusten ari garelako, nolako emaitzekin datozen. Izugarrizko eskubide urraketa baten aurrean gaudela eta gazte hauek urtebeteko espetxe zigorra pairatzen ari direla inolako justifikaziorik gabe. Eta hau esan da, ni ustez, kasu honen arazo nagusia izan da Madrilera eramatea, Auzitegi Nazionalara ematean. Lehen aipatu dugu epaitegietan joku zelai arrotza izaten dela, baina Auzitegi Nazionala oraindik pausu bat haratago dagoela sailkapen horretan. Exzepzio epaitegi bada, horrela definitzea ez dagoela gaizki, modu zuzena da hori definitzeko Auzitegi Nazionala, tribunal politikoa bada ere inaundi batean, eta hasiera batean, kasu honetan, instrukzioa eta foruzainen eskuetan gelditu zen, eta Iruñeko epaien eskuetan gelditu zen, eta erabaki politiko zuzen batengatikan Auzitegi Nazionalera eramatea erabaki zen, eta Guardia Zibila ere instrukzioaren zati handi bat burutu du.
Atzo berean bertzalde Nafarroko gobernuko presidente Uxue Barkosek egindako adierazpenak ere hizpide izan zituzten. Nafarroa gaur debatea asteartero iluntzeko 10:00 aitzin ikusi daiteke 11 telebistan.